Eta gero, itxi gainuna, zorrontzara. Joan zinen. Mira, gure amak besta ez da eukiazan zorrontzan. Gero joan gainen zorrontzan. Nola, zelan joan zinen zorrontzara? Basotik, Basoti joan zinen. claro, baso, zorrontzara. Ama eta alabak, aite ez? Aite bai, Aite be bai. aite bai, aite be salbozan bombardiotik. Eta itziotzen Mendizabalera joetie eta zuekin joan zan. Ez que Mendizabal bombardio bai, Ah, bai? Claro. Mendizabal bombardioa bien da, gelditu zan, bihar barik gelditu zan. Aite gago estor zan. Eta zornotzara joan zinen orduen. Zorrontzara, beste amena izak. Zorrontzara. Ego gainen zorrontzan da, zorrontzan etxie bastante urrin. Da, refugizora junbia gainen kaminuen azpide. Bastante urrin, Zera, sirenia jota behien korriendo, harin zera, refugio da. Gero joan gainen zorrontzatek Bilbora. Ze Bilbon, eko gainen, amen aite. Anpuero nien. Nun bizi ziren ba? Ampuero... Eskapoa gabien, eurek. Eurek eskapoia bien nora. Amama galtiko izan bakarrik beste zerbidu, beste kirida bataz. Eta nun egoen etxe hori? Nun egoen etzie? Gran Via. Gran Bian. Gran Via 11. Eta refugizio eko gainen, eurrien Banko Bilbao. Eta jateko eta zelan konpontzen zinen eta sasoi hori? Bueno, Goketxebarreko osabak joan ziren Zailara. Joan ziren bezek ez da, Zailara joan ziren. Eta Zailatek ikarten gainun ez nie. Da ez da nun topetak gainun arroza, ze arroz kolotzea asko. Da boldo txiki bat, egunerako. Boldo txiki bat egunerako. Da, Zailateke patata beto ziren, Jateko ez gainun Arazorik, orduan. Arazorik ez. Ez teko zu goguen gozeri pasatu zenuen... Bueno, gozeri pasako gainun. Baina arrozko leze asko jaten gainun,